Kaixo, nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen superbotereak azten, entrenatzen, ziur nago baietz. Gaurkoan, bigarren liburuko azken ataleko bideotxoa da. Oso garrantzitsua. Eta bideo hontan, aplikatzen baduzue, erakusten dizuedana, asko zerrexago lortuko duzue bizitzan, nahi dezuena. Jarraitu nirekin, aurrera super txikiak! Gogoratu, trilogia eder honetan, aurkituko dituzula sekreto guztiak, ez galdu aukera. Beraz, supertxikien bigarren liburuko azken atala, bai? Hau da ikusiko duguna. Jada, superheroi batzuetan bilakatzen ari zehazte. Eta pantaila batzuk pasa dituzte, ezta? Gure protagonistek 7 pantaila zuzen. 7 printzipio mundua menperatzeko. Edo zuen esanetara jartzeko. Goazen gogoratzea 7 printzipioak. Lehenengoa, mentalismoaren printzipio hau da, pentsatzen dudana izango dut. Bigarren printzipioa, elkarrekikotasun printzipioa. Nik bizituko dudana barrutik, kanpoan hori da izango dudana. Hirugarren printzipioa, polaritatearena. Esperientzia batean, ate dezakegu ona edo txarra. Gu beti aterako dugu guretzako ona dena. Laugarren printzipioa, vibrazioaren printzipioa. Gu sentitzen gean moduan hori da erakarriko duguna gure bizitzara. Bosgarren printzipioa, erritmoaren printzipioa. Gauzek sortzeko, pentsatze hutsetik sortzera, denboratxo bat pasako da. Eta denbora hori errespetatu behar da. 6. printzipioa, kausa eta efektuaren printzipioa. Nik ematen dudana hori itzuliko dit bizitzak. 7. eta azkena, sorkuntzaren printzipioa. Nola sortzen dugu pentsamenduak eta emozioak bat eginez. Beraz, pentsamenduak beti emozio bat sortzen du. Ezta? Goazen aipatzea zeintzu diran gure oinarrizko 7 emozioak. Badakizkizu zeintzu diren? Bata, sorpresa. 2, tristezia. 3, mespretxua. 4, beldurra. 5, haserrea. 6, poza. Eta 7. eta azkena, nazka. Honek esan nahi du? Pentsamenduak indarra hartzeko noski, emozio bat sentitu behar dugu. Pentsatze hutsarekin edo esate hutsarekin ez badugu harremantzen boterezko emozio batekin eta horrela sentimendu batean bilakatu jai daukagu. Ez da loro bat bezala errepikatu behar. Sentimendu batekin adierazi behar ditugu gauzak. Goazen adibide bat jartzea. Demagun, gu nahi dugula boteretsu sentitu. Eta esaten dugu. Nahi dudan bizitza sor dezaket. Baina igual hor, barruan ez dugu sinesten. Esan behar da, konfiantzakin eta boterearekin. Ni gai naiz, nahi dudan bizitza sortzeko. Bai? Ezberdina da bernola sentitzen gean konfiantzakin eta boteretsu edo lorito bat bezala pla, ez dugula sinisten. Beste adibide bat, bihar inguruneko azterketan bikain bat aterako dut. Edo, probatu esatera, bihar inguruneko azterketan bikain bat ateango dut. Eta hor sentitu, konfiantzakin eta botereakin. Probatu. Bueno, iritsi gara beraz, bigarren liburuko azken atalera. Superboter guztiak eskuratu dituzu
edo behintzat ezagutu dituzu. Botere hau menderatuz, hau da, pentsamendua gure alde jarriz, desio dezun bizitza eraikitzeko gai izango zea. Bai pentsamenduz eta emozioz, eta badakizu sentitu, baliotsu eta boteretsu, hala baitzea. Edozein zalantza eta abar, jarri nirekin kontaktuan, edo ere informazio gehiago nahi baduzu, sartu zaite nire web orrian www.supertxiki.com. Jarri da zuen menpean, ni boteretsu eta baliotsua naiz sentituz. Bale? Hurrengo bidera arte, aurrera supertxikiak!